Bueno, momentuz, nahi genduke protesta batin, bankoetxean jokabideagatik, eta orduan, alde batetik ordu murrizketagatik eta bestaldetik heldu jende asko dago ordenagailu erabiltzen ez dakitena, eta orduan arazo handia sortzen dizkio jende horri. Eta, bueno, bestaldetik baita ere, ordutik egin ere, igual jartzen dizue, faktura bat orduan nire dizu, esate dizu, igual etorri alako egunetan, alako orduetan da, karo. Gure diru txamarra beha manejatzen joe, eta beha etekin atetzen joe, baina herrien zerbizio jondik ez diote ematen. Orduan, horren aurka, nahi genduke, astelenetan egiten dugun konzentrazio ben kurutzian, baina egin duke, ordu berdinien kutsa aurrian. Astelenian hilaga malau, eguardiko amabitan. Gure eskaera dira, ordutegia zabaldu alde batetik, bestaldetik arreta personalizatu pixkat. Besti esan, ordenagailua erabiltzen ez dakiten jendea horrentzako irtenbide bat bilatzea. Ez dakit, ze izango litzakin, baina, pixkat hortikan. Orduan, deia egiten diogu herri guztiari, alduen guztiak, astelenian, eguardiko amabitan kutsa aurrian juntatzeko. Eta baita ere, intentzioa dugu, firma batzu bildu eta gero kutsan entregatu. Eta herri guztiak, aldun guztiak, hau ez da helduen arazoa bakarrik, gaur arazoa ditugu, baina ez dakigu bihar izango den, zergatik ikusten ari gara herri txiki askotan izten nahi diela. Eta orduan, laizta jarriko luke itxi eta kajero bat jarri eta horrekin ja, orduan, horre entera bat emateko.